Ibai Zabalen itsasadarrean ezin konta ala arrauntalde daude. Nor bere ezaugarri, ibilbide eta nortasunarekin. Eta haien guztien artean, Kaikuk du, errotze handienetako. Ezkerraldeko klubak garaipen zerrenda inbidiagarria du, baina are desiragarriagoa da bere herriarengan sortzen duen kirolgrina. Sestaoarra da, abantari hau ere, eta herriko traineruan ari da buru belarri azken urteetan. Xabier Milgo, kaixo, ongi Kaiku, arraun elkartean gaude, ondo baino beto ezagutu duzuzuk leku hau. Bai, nahiko ondo bai. Sestaoarra eta abantaria, herrian estimatu izango zara noski, giro arraunzalean bai behintzat ezagutuko zaituzte? Ba, ez dakit, baina batzutan bai uste dut, bai kaletin nijoala batzutan, ba esan dozti, haupa Kaiku ez dakiz zer, eta, ez eta dinot, nik ez dakit hau norden, eta, bueno, batzutan bai. Baina batez be, ba hori, entornuan eta, bai, arraunean da behiren jendea badaki nor naizen, eta bueno, eske elkar ezagutzen dugu. Zuk oroar, tostako arraunean aldeko apustu egin duzu, bai. Eta arraunean hasi zinenetik igaro dira 13 urte, zure bizitza erdia da hori, Xabier, zezu okerazko naiz, 26 urte dituzu horten. Bai, Básicamente, bizitza erdia egon naz hemen, eta da nire zati bat. Nire zati bat. Nire definizioan, Xabier Milgo nordan, hor sartu behar da, arraunlaria da. Hori da, zure bizitza antolatu duzu, arraunaren inguruan, esango dugu, ez dakit, irudikatzen duzun zure bizitza arraunik gabe. Oraintxe bertan, bueno, bai, irudikatu dezaket, baina egia da, zaila egiten zaidala, imaginatzean nola egongo nazen ni, obviamente zeo zer faltako zait. Nire bizitzaren erdian egon naiz egiten gauza bat, eta orain, ez batut izango, nola izango da hori. Me va a faltar algo. Zure arrauneko ibilbidearen hasierak, estreinaldiark, bat egin zuen Kaikuren urrezko aroarekin. Alegia, Kaikuk bi kontxako bandera irabazi zituen, 4 urteren barruan, Jose Luis Kortaren aginduetara, traineru kluben elkartea TKEren koroa ere 3 lortu zuen, 2011, 2012 eta 2013 urteetan. Zu bezalako herriko gazte batentzat zertzen ura, zer esan nahi zuen horrek? Ba, batez be, Sestao herri txiki bat da, eta zan josa bat arroz betetzen gintuena, no? Rotasunez. Hori, gara lehenengoak egiten hori, hori kamioia herritik, jende guztiak galean, bufanda berdea, eta no seke, eta oso polita esan zen, eta nahiko horitzapen hona daukat egun horri buruz. Zu klubean bertan bizitu zenuen esan nahi dut. Zu ordurako arraunlari zinen edo aste hartzinen? Nengoen hasita. Nengoen hor, astear bai, astear. Beraz, ikusiko, zenuen hemen mugimendua klubean ere, arraun eskolan... Bueno, arraun eskolan batez be. Ona ez ginean etortzen. Hori da, Benediktan egoten zinen. Hori da. Orain bai dabiltza etorten gehiago eskolako, bai. Baina lehen ez ginean ona ia etortzen. Klubak agian izarrak zituen hemen eta... Full senior, eta batez be, bagian juvenilak edo, bai, eta etorten ginean ona, hori aulki mugikorreko boteen gatik, bai. Kontu, zu olimpiarrerako arraunean aritu zara, baina gehien bat eta zure ibilbidea bideratu duzu, tostako arraunketara, eta 2018an egin zenuen debuta Kaikuren ontzi nagusian, eta zuzenean gainera, Euskola Beliako traineruan aritu zinen, gaztetako helburu bat, zure gaztetako mailea, edo gazte mailetako helburu bat lortu zenuen, behin trainerura iritsita? Bai. Egia da, bai, hor egon zala pizka bat egoera bat zaila, ze juntzan nahiko jendea, eta uste zan jeitxiko ginela, ligatik. Eta, karo, egia da, hori, gazte batek nahi duena da eltzea ligara eta handiekin egitea arraun, baina, klaro, zaude egoera horretan, hemen
hay que salvar. Egin behar da, etorri eta egin behar da. Eta, claro, pizka bat estresa euki gendun, baina egia da, nahiko ikasi gendula, ze azken batean egin genuen arraun, ia estropada guztietan. Eta hori ez da normala, normalean dago transizio bat, juten zara beste talde batera, ARC bat, bi, ez dakit. Eta pum, primera linea. Gainera zuk esan duzu, estropa dezente jokatu zenituen, 15, enjustu ere, 20 estropadatik 15 jokatzea lehen da biziko senior urtean, zerbait, ailegatu zinen, seniortara, ailegatu zinen teka emailara, eskola beligara, ze aurkitu zenuen? Behin ailegatuta, zer da hau? Nahiko presio, eta nabaritzen da, nik uste nabaritzen da profesionaltasuna, hor maila horretan, azken batean da lehenengo maila, no? Eta bai, nik uste dut badagola hori diferentzia bat, gero, claro, egon naiz bebai ARC baten, eta nabaritzen da badagola batez be hori atituda, eta bai, baina, bueno, eske aurkitu nuena, pues izan zen, arrauna trainerukoa. Zerren? Ze nik egin neban batez be trainerilla, batela, eta claro, de repente, itxasora, hala. Kontu, Xavier, 2019an, zantzi duten 2018an, hau salbatu behar dugu, hau atera behar dugu aurrera, baina 2019an, salbatu bakarrik ez, Kontxako banderarako ere selkatu zineten. Bai. Hori ez da salbatzea bakarrik. Ez. Hori oso denborali polita izan zen, eta oso ondo nik uste dut egon ginenok denboraldi polita dela, izan zala, uste dugu, bueno, daude beti gora batzuk, eta... Bai, baina nik ondo goratzen dut denboraldi hori, eta hori oso polita izan zen, Kontxako zailkapenean sartxa, eta estamos dentro. Barruan. Zer da hau? Eta, bueno, hori geratu ginean bederatzigarren edo... Bai. Eta orduan ez genduen egin El Corte Inglés, hori izan zen pena bat, baina, bueno, bukatu Kontxan da... Festa derra egin, eta... Urdutik urte batzuk igaro dira, 6 justu ere, 2025 gaude, zuk 2018an egin zenuen debuta, urdutik segidan, hemen Kaikun aritu zara, herritarra zara, esan daiteke Xavier Mielgo Kaikuren ikurretako bat bilakatu dela urte hauetan? Ez dakit, hori ja da pizka bat tirarmela zagian. Baina ez dakit. Bai, pues, agertzen den izen bat, bai, hori bai dela egia. Gero gainbera egin zuen Kaikuk, maila jaitsi zen, 2020 denboraldian, urte bete egin zenuten bat ligan, Jose Luis Korta ailegatu zen berriz ere, bai. Eta haren eskutik gora egin zen duten Getariarekin batera. Urte polita osatu zen duten orduan ere, borrokatua, baina polita. Bai. Oso polita izan zen horregatik. Egia da, nahiko zaila izan zala, ze hori asteburu guztietan egiten genduen estropada bat ondo, bestea ez hain ondo. Eta hor gauden beti el filo del cuchillo guztia, hori heltzen ginean asteburu guztietan, hoy, si no lo hacemos bien, gaude kanpoan. eta hori izan presio handia. Eta gainera hori gauden Getariarekin leian, hor Pedreña bai, zegoen oso leia polita. Baina bai, polita izan zen, ze azkenean lortu gendun nahi genuela. Pena bat ez irabaztea liga, baina bueno, dena ezin da. Jose Luis Korta ekarri dugu izpidera, ura izan zenuten entrenatzaile aldi horretan, baina begira jarreta historiari apur bat, azken 50 urteetan Kaikuren lorpene sonatuen agartu, eta hortzaikakoa beti protagonista da. Jose Luis Korta beti da protagonista. Asko zoraldio Kaikuke Kortari. Tira, esan daiteke alde, pues, neurri batean baietz, tira, bueno, jende guztia daki, edo esaten dago, agian ez jende guztia, baina bera da arraun munduan, eta batez tostako arrauneko munduan, pues, el gurú,
ez da. eta bueno, bai, nahiko jende etorri da klubera urte horietan, beragatik, eta egindakoa eginda, osea, ez da inbeste kasualitate dinonik. Berriz ere esan gabe doa, Kaikuren gizonezkoen trainerua egonkortu da, gorengo mailan, emakumezkoen ontzia ere azken urteetan uretan da, maila honean gainera, kontxen eta ikusi dugu. Garai honean dago kluba, zuke bertati hortara bizita, zer zengo zenuke? Ba, esango nuke baietz. Ze gainera badago arraun eskolan bebai nahiko jende, eta bueno, ikusten ari gara bebai, batez be urte hontan igo direla juvenilak eta ba, geratzeko asmoa gutxienez nahikok badekola gero ba, ez dakit maila edo, ja hori beste gauza bat da, baina badago arrobi bat eta hori daukagu nesken traineru bat, mutilen traineru bat, gaude zuk esan duzun moduan nahiko ondo, uste dut aurten bebai, ba ondo gaudela eta bai, uste dut egoera horean gaudela, bai. Amaitzen joateko, Xabier, Ibai Zabalen itxasadarrean oroar, eta ezkerraldean zehazki, arraun elkarte ugari daude. Nolako harremana duzue, ba aldago pikerik elkarte ezberdinen artean? Ba, a ber, Kaikun pike historikoa izan da beti Soterarekin. Bai, Santurtzirekin. Bai, baina, tira, ni izan naizenean gaztea, ba, bizi izan dudana da, ba, gure artean, batela eta traineria egiten genuenean, ba, guztio geuden ondo gure artean, laguna ginen, eta gero aurkitzen genduen ez dakinon, eta, ze modu, ez da, nezke. Bueno, gero agian egia da, pues, egiten zara handi, eta ja, pues, pizka bat pike gehiago, agian, pues, ez dakite, atitude batzuk ez jatzu gustaten, ez dakit zer. Baina, nik uste dut, nahiko erlasatu dala, duela 50 urtetik ona. Herri arraunzalea da zuena Sestao, autobuskada ederrak ikusi ditugu, estropadetan, mendik joandako jendeak ebeteta, eta ez taldea punta-puntan egon denean bakarrik. Esan aldaiteke 2007an kortan etorrera horren ostean, pixka bat segidan lortutako garaipenen arira eta berriz ere grina hori pixka bat piztu dela, aurrez itzalita zegoen grina hori. Izan daiteke, bai. Nik uste dut Sestaon badela pixka bat fan zirkulu bat hor kortaren gan. Gehiago, Kaikun baino, baina, Kaikun bai, baina kortaren hori jarraitzaile zutsuak daude Sestaon. Eta ordan horrek bai uste dut egine bala pixka bat grina handitu. Eta nik ez nuen uste, baina COVID garaian eta jendeak hasi izan, claro, zegoen kirolik, eta orduan jende hasi izan arrauna ikusten eta pixka bat hor bebai egon zala pizkera bat edo, ez dakit. Bai. Kaiku tradizio luzea du, elkarte gisa mende bat egin zuen 2023an, urte, hori bada zerbait gauz handia da. Bai, eta ni nahiko harro nago hori eungarren urte horretan traineroan egoteaz. Bai. Eta maila nagusian, eta gainera urte horretan helburu polita lortu zen ituzten. Bai, kortxan sartu, tal, bai. Eta ez gu bakarrik, bai egon zen nesken trainerua, oso polita izan zen. Bueno, abestiak dio, amaitzeko, Kaiku, que tu eres el amo. Abesten dute, zuretzat Kaiku da, el amo? El amo máximo. Erki, Xabier Milgo, Kaikuren arraunlaria, arrobikoa, urte asko klubean, segi horrela gozatzen eta eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko.